Zabra bilero duzuna... Gaurre atrapa egunaz, ez dugu aztartuko, Los tieros. Bai. Rakorik bez. Bekauen, kalatzori santarrak, atrapaten mazaitxuek. ¿Qué pasa, tío? Nene, yo se to. Agarra. Yo se moto. Agarra. Yo se moto de eso. Venga, nari. 어디로 보냈노 한비게? 죽으실 거가. 쇼스를 미고 쳐. 따빠 쇼스를 하고 하고 하면 배. 쇼스를 보냈노 없다. 있어. Poder baina joan besterik ez itxongo zuta, emezi guerra. Azaruri hori bitxongo Zer zuta. bentsatu oso, mediku nesian Baina, alautasuna berdu. Haidar doabari, medikun bilani behonez gehatuko nahiz da. Haidar medikun bilani. Haidar doabari. Zuzara medikua. Ez, ni naz medikua. Nire laguna non dago ba? Zure laguna bere honire karriko daben medikorik ez dago. Baina, nik egin eike. Orduan hor zara zu? Ni, dana osatzen dabena naiz. Baina, nire lagunak beti eukire guean, bizi zanu behiten izan dau beti, eta ez dakin ize pasaten jago non. Nire lagunari laundu gozazu bezedez. Ez da gaur bere ordua. Bai, lagunduko du. Baina zu ezin zeinke, hemen geldetxo! Ego non te absolvo, a peccatis tuis. Tu laborabis pro me. Orma bedarra. Orma bedarra. Orma bedarra. Orma bedarra. Hau da, tratua. Zure zeregina, lekitxoko jentiari laguntzia izango da. Zeu bakarrik jakin zeinke errezetia. Eta zeu bakarrik lagunduko zazu herri txarrari. Baina ez da betiko izango. Zure ordua sartzaruan helduko da. Zure etxeko telatuan orma bedarra hasten danean. Orduan, barriro bueltako naiz. Eta neuaz erungo zaitxut. Tratua errespetatzen ez badozu. Harinago bueltako naiz.
Hauptsache medikua. Jo, nola sois ba? Dios. Dios. Hostia. Zeure bila etorri nez.
heldu jatzu ordua. Ez bilurtu. Bihar handizen Josulek itxaren alde eta. Sor handizea dutzu. Eta astu ezaitzuen, amentxen gelditzuko zara betiko.